Gaur hitz egingo dut bi filmeri buruz. Lehenengoa Aro berria, Irati Gorostidi Agirretxerena, zuzendari berriak sailean. Eta bigarrena, Duas veces Joao Liberada, Paula Tomás Marquesena Zabaltegi sailean. Irati Gorostidi Agirretxeren filma, 70. hamarkadan kokatzen da, Donostian, eta kontatzen du kontadoreseko langileek nola baldintzak hobetzeko grebara deitu zuten, eta badago langile talde bat bereziki kontra dagoela, eskaintzen dioten hitzarmenaren kontra dagoela. Eta urte batzuk ondoren, hitzarmen hori aurrera atera ondoren, ikusko dugu nola langile bitako bat, M izenekoak, joango dan basoan dagoen komunitate batera. Bere lankide hori batzuk bertan daude, eta M-ren begiradatik ikusiko dugu nola hurbiltzen den komunitate horretara. Buru askia den komunitate bat da, bertan egiten dute ogia, ikastaroak egiten dituzte, kandelak, beraien publikazioak ere sortzen dituzte, eta batez ere egiten dituztena dira taldean egiten dituzten ikastaro batzuk. Nolabait egiten dutena da katarsi antzeko batera iritsi, beraien burua hobeto ezagutzeko. Eta ikusiko ditugu ariketa horiek plano luzeetan eta desente irauten duten eszenetan, izango gara ariketa horien testigu. Nahiko deserosoak dira ariketak, eta batzuetan nazka puntu bat ere ematen dute, baina Irati Gorostidi ez da gelditzen ariketa horietan bakarrik, baizik eta egiten duena da nolabait protagonistaren begiradatikan erakusten digu ere bai komunitate horrek itxuraz guztiz askea den komunitate horrek ere badauzkan bere botere dinamikak, bere arazoak, ardura kolektiboaren gatazka ere hor dago, eta nolabait uzten digu interesatzen zaigun horrekin gelditzen, eta apur bat zentzugabea dirudien horrekin parra egiten. Eta Paula Tomás Marquesen Duas veces Joao Liberadak kontatzen digu, pelikula baten filmatze prozesua kontatzen digu. Pelikula horretan Joaok egingo du Liberadaren papera. Liberada izan zen 18. mendean Portugalgo inkisizioak jarraitu zuen pertsona bat, bere generoarekin konformen zegoen pertsona bat zen. Eta ikusiko dugu batez ere ze zalantza sortzen diren edo ze gatazka sortzen diren irrepresentazio historikoa existitu zen pertsona bate pertsonaia bihurtzen denean ze gatazka sortzen diren, zein ikuspuntutik kontatzen den historioa, zeinek kontatzen duen, nola iritsi den historia hori guregana. Orduan egiten du ariketa polit bat nolabait filme baten sorkuntzaren artean, ikusten dugu filmea nola sortzen den, beste filme baten barruan noski, eta taldean hartzen diren erabakiek pixka bat gidatuko dute edo prozesua.